Joder. No, déjala. ¿Ya me está rompiendo la bici? No. ¿Está? Bien. Pachi Fernández, por favor, que se presente por la posición del micrófono.
Atención, los participantes. A ver, Íñigo. Izquierda con la mano derecha. Venga, bien. Venga, que vamos. Todo tiene que ver. A ver, Por favor, alguien de la organización que se sitúe en el cruce para dar el paso a los que las muevas a mano derecha. ¡Ey, el casco, no, no! Por las escaleras del paseo. Para bajar posteriormente. Llevamos 29 minutos y medio, realmente ya una veintena o treintena de atletas ha tomado la posición de bicicleta y se disponen a realizar el recorrido de bicicleta. venga, plaza. Bien, Cristina, así haremos al camino, venga. Cristina, con los compañeros que salen en bicicleta y no queremos que la consulta no sea apretable. Pasatuko informazioa lasterketari buruz. Eta bera da Euskadiko txapelduna gimnasia rítmican, 4 urtez izan Euskadi de gimnasia rítmica en los últimos 4 años. De tal modo que el año pasado fue el campeonato de España y quedó colocada entre las 10 primeras. Al igual que anteriormente he citado el caso del maratoniano Fernando Zuluaga, un lemoatarra que ha tomado parte en los primeros. ¡Cambia los troncos ahí! Hay que poner una rampa aquí. Venga, que sana, venga, figura. Vaya matadita.
Hemen gauz Jose Aldanarekin, Gernikako biatroliko erakundeak antolatzen dehonetariko bat bera dugu partaide. Eta komentatuko esku apurtxu bet biatlon honetako karakteristikak eta zer antolatu da ben. Jesus, igestik ona, ze aldaketak eduki duzu ez biatlon honetan, gauza berezin bat duko aurtengo karrera hau edo iaz moduen egindako berbera da? Bueno, ni neu ez nazegon zuzenien sartunte organizazio barruen ez, baina bueno, nik ikusten doanez, honelako biatloi bat antolatzeko, behar dira mila permiso, bai udaletxe aldetik, bai Eusko Jaurlaritza aldetik, bai ertzainen aldetik, da gero gainera, komentatu doztienez, esateako burokrazia asko behar da, panfleto asko, eta batzutan firma batzuk kosteleikela 50.000 epela, ez dakit, fiskal bategatik ere. Orduan ja, honelako biatloi bat antolatzea, ja suposatzen deu ja, ez dakit, desplazamendu asko, denpora asko, ez? Iaztik ona, egon diren aldaketak, aldaketak baino gehiago izen da, zelan pasan urtean izen zen, esaten dabe, izen dela Espainian edo estatu mailan egindan biatloeriko berena, bai organizazio aldetik, bai rekorrido aldetik eta dana, aurton lortu nahi izana zen, fama hori errefortza berriz, ez? Da horretarako, euki ditugun arazo gehien bat izen dire, iaz etorri ziren Espainiako biatletarik edo triatletarik oberenak, esatetako Santa Maria, Aiet, McCormack Amerikarra ere, da orain dela aste bi egon ginen hitz egiten organizazioekoekin, da arazorik larriena zan behar bada ez hain jende ona etorti aurton, ez? Zen McCormack ez genekin etorriko bazan, eta gero gainera dauz biatleta batzuk eskatzen da bena ja fijo bat sarreratik korritzeko. Esate baterako Santa Mariak eskatzen eban 1.000 peseta sarrerako. Orduan, beste aldetik dau, faktore ekonomikoa. Osea, guk zelan, kuadrilla bat gara, hau antelatzen dugunok, osea, da subentzio guztiak, uste dute udaletzeak emone bala, diru bat ez dakit 100.000 peseta edo zenbat izango dan. Orduan, beste presupuestu guztiak gure konturatara behar genuen, ez dakite publizioaren arabera, Gernikako denda guztiak eta horrela. Orduan, gure arazoak, gure keskiek gehien bat izen zen, ze biatletak etorriko ziren maila bat emoteko, probari, ez? Da azken batean, uste dute irtenbide balortu gula, ze McCormack etorri da, gero katalanak etorri dira ere, donostiarrak etorri dira, ze arazo bat zegoen, ze inskripzio barruan bakarrik sartzen ziren 200 bat. Da orduan seguruak uste dut, onartzen ebala 200 baino gehiago, baina organizazioak zegoen apurbek eskatuta, ze 200 baino gehiago hartu ezkero 200 arazo larria sortu daitezke, ez? Da orduan, egon ziren kanpoan, geratzeko inskripzio kanpoan, jende oso ona donostiarrak. Da azkenean danak etorri dira, da, nire ustez nahiko ondo doa asuntua, oraindik. Ikusten dugunez dantza, ISB-a izen zen exito bat organizazio aldetik eta partidipazio bai. Espektatiba berriak dituzue urren gorturako edo ikusten duzu posiblea biatrolai triatlon bihurtzea, urezko probaren batekin edo zer ikusten duzu beste urtu batzuetarako? Iaz egon zen, egin zen biatroloia, da horren ostien, gure artean planteau genduen apurbet triatloi bat egitea, udan, gutxi gora bera, ez? Izango zen, orain indogun antzerako horrela, baina irteera, Pedernalesetik Laidara, hori kanala, igeriketan gurutzatu. Baina, azkenean esan eroan aurrera, ez dakit, hori beste responsabilidad suposatzen da belako, ez? Beste, apoio ekonomikoak edo laguntza ekonomiko batzuk, da behar bada hori proiektuan da oraindik, baina uste lortuko dela, ez bada urton, behar bada igual urren gurtien, lortzea triatloi bat Gernikerako horrela, nahiko garrantzitsua izango litzateke. Jesus, irrik asko, finkatzen duzuen denporaz biatroleb eta zu izan duzunez bihurtzen den mendik urteotzutara triatlon. Igual nota bat esan eik, ez? Ni nahi doana esan, ni hainbeste ez nazegon sartute organizazio barruen, ez? Baina
eskertzen dute, organizazioa, Asociación de Atletika Gernikesa, antolatzea gaitik onelako ekitaldi bat, ze, bai herriantzako, bai gaztediantzako eta jente guztiarentzako era batera bat da, oso ona, behintzate kirola ikuskizun bezala edo, afizioa lortzeko. Da, oso positiboa izango litzateke beste kolektibo batzuk, beste aktibidade mota batzuk lortzea, herriaren aurrean horrela. Hori bakarrik esatea. Ia, zure berbak eragina dekien herrin barren eta zerik asko. Una broma, Gallar. Tenía que haber sido una rampa. Tranquilo, solo joder, nada más. Al principio. Joder. Ahora sí que está. Mira, muchas bicicletas no pasan. Esta está bien. ¿Qué? ¿Pero os vais sin avisar y qué? ¿Os vais sin avisar y todo? Rope to the burn, I
password, no gate crash, bomb. Rightful justice must be done. Burn to spliff and rock to the rhythm. Burn to spliff and rock to the rhythm. We don't deal with these schism. We don't deal with these schism. Deal with folly, darling. We don't deal with folly, darling. Burn to spliff, play ital rhythm. Rub to dub, burn ital galley. Got the rhythm of the marshal. Rhythm and no partial. Because you jamming with your brethren. Jamming till the morning. Playing in a concrete style. Dub it up all the while. Ram it in a resident style. Jam it all the while. Don't let it pass you by. You're going to wake up and wonder why. Burn to spliff, play ital rhythm. Burn to spliff, play ital rhythm.
the corner, no one's spare a dime. I'm the child that never learns to read, 'cause no one's paying the time. I am the one it takes, and I'm the one to lead. I am the one it takes, even though I don't exist. Nobody knows it, but I'm always there. Statistic, a reminder of a world that doesn't care.
what you were told, and we took this thing. We left out in the cold, got yourself to blame. But believe me, if it happens again, I'm leaving. If it stays the same, I'm gone. When you're stabbed in the back and the soft in the wind, then it's time to move along. If it happens again, I'm leaving. I'm back to my things and gone. If it happens again, stop not looking back, and I won't say I told you so. I won't say I told you so.
face rock in the dead and pray for everyone. If it happens again, I'm leaving. If it stays the same, I'm gone. Compromises, sacrifices, still going on too long. If it happens again, I'm leaving. I'm back to my things and gone. If it happens again, there's no looking back, and I won't say I told you so. I won't say I told you so. Chiqui Plaza de Tolosa, atención Chiqui, tienes que realizar, el atleta en cuarta posición es Miguel Antonio Martínez. Chiqui, una pequeña y dos grandes. Chiqui, escúmate. Aquí el atleta clasificado en quinta posición, con una rueda en... Atención, y Ortúzar el Berniqués, un fuerte aplauso para él, venga, Bueno,
Horrein hartzen dugu sortzigarna klasifikazio generalien.
We will seize the control from me. We will fan the flame of our anger and pain. You feel ashamed to do God's name. We fight for the right to be free. We build our society. We sing, we will sing, we will sing our song. In the ancient drum rhythm tree, the voice of our forefathers speak. Forward Africa, run, our day of freedom has come. Learn from me and grow. No matter where to we fight for the right to be free. We build our own
inabarcable. Acaba de hacer la entrada el primer clasificado total de Cataluña. Aquí le doy un viaje con la cámara. Yo, me cago en 10. Michael McCormack, el americano. Estamos pendientes de la posición. Opa, opa. Aneta, 18. Que la gente que está en una unidad, por favor, que no se apoye en las escaleras porque se va a dar el marcador. Bones is creeping, doesn't know he's dead. Ancient times are creeping, is infinite. Politicians argue, sharpening their knives, drawing up their bargain. Que venga unos cambios de Camino, esa pelota es con Julia.
Bueno, por favor, la gente... Andoni! Andoni! del Ayuntamiento de Guernica y Luno han permitido la celebración de este segundo duatlón Villa de Guernica. Todo es cierto a lo largo de la carrera. Bueno, me comenta por aquí un compañero que en la salida de la prueba en bicicleta un tiempo de 1 hora 43 y 44 segundos. Cuarto, Matías Llobet. Con un tiempo de una hora... Gurekin dugu Andoni, Gernikar bat, bilatu juntan parte hartu duenak, bere kontekuzko burtsu zen ikusi duen karrerie, ez da izin ebazli eta, bueno, Gernikar begon diri bena horretik gina benez biztatzu kinigo eta beha heldu da, ondo heldu de, ondo insano dau, eta kontekuzko burtsu zen ikusi duen karrerie, tramo diferenti izen diren. Bueno, tramo oso gogorren azkeneko bide izen da, ez da, azite zara oinez, bakotxa beran ritmo bat ibiltzen dute. Hore ritmoatan, berak entrenik eran beran posibilitate dekote eta nire gogorra txirrintan da, ez da. Han ondo ibilnaz, denporea baina egin dute, baina gero oinez atzera oso txartoz kaminoa bero eta oso gogorra izen da azkeneko birak oinez, niretzat gogorrenak. Ikusi dugu, diferentzia handia gondala, lehenengoak heldu nireentatik, zuek eta bestatzuk heldu nirenetan, ez da, baina, bueno, handa guztiz, badirudi gogoz eta humorez bizarela eta ez dela izan importantina irabazti, ez da? Bueno, hori de garrantzitsuena, ez da, ona urtetan du gehiena, da ibiltzera, disfrutetara, bakotxak guztetan dakona. Nik egin dut en plan de esperientzia, oso niri txirrinta guztetan zait, baina oso gogorra bada, ze oinez da ritmoak apurtzen dire. Gero, ondo da biltzezenak, ikusten nik izitzen dutez da, izitze, afizioetan korretan ibildirenak, korre jente hona dire eta gero dediketan direnak, ez da, biatletak edo triatletak ikuste bakarreta oselan dekezen txirrintak inpinitze, baina nire arloz izen da erteten da ibiltzera, herrien oso polite da honek probak eipitzea eta uste du, beste urte batzuten aunque momentu honetan morala behan ukiarren, astuko dela ametik 10 egunera eta prepaetan datorren urtean. Nire utzerako txirrindan, esan dago gorra, ez da, beti bizikletan ibitzen az, baina guzti txirrindan bastante gogor pantez. Zer etxik igual, denporie bero edo? Zon nio gitxibiltxe nahuelez bizikletan, nik usten dut horri zaizik, eta oinez ibinazelez gizan eguen beti ogototxo ibinaze oinez. Dakizunez oin zaila, lekition eta dauz triatroik, biatoliak edo. Perso zigoteko Gerniketik talde txubet? Nien hori izan da kostionek Gerniko joateko ze porreki puntuetako, baina ez da, pentsekot, ia zela nabilen denporatik edo ikusiko tia. Andoni? Bueno, ez dut pentsagola hori, nik guztetan dut bizikleta eta orain Bilbao dago datorren domekan da uste dut igual azkenek orduen kanbietan nire iritziz ez, lagunek azukiko ekiz beti entrentako erreza behitzen da, ez? Bakarrik ibilnazen ez, jente ezetu ez da, borek beti oinez niri asko gogorreitzen dazte lehen esan duten muden da gura dute txirrinta. Horregatik igual lagunek ukiko banekip igual ingoneki. Bueno, baserik asko, ia Gerniketa datzen den talde txubet, eta hemendik kanpo irabazten dozu zen karrera. Me comunican... En la categoría senior ha sido Francisco Global de Club Natación Barcelona. Un fuerte aplauso.
Un fuerte aplauso para Maite Oro. Segundo clasificado, Michael McCormack, de Estados Unidos. Un fuerte aplauso para él. La segunda bandeja. Tercer clasificado, Chiqui Plaza, de Tolosa. Cuarto clasificado, Robert, de Club Natación Barcelona. Estaba hablando con él, pero pasando un poco, comentando un poco en qué Jovet, del Club Natación Barcelona. Guerniqués, Íñigo Ortega, del Club Perdón Guernica. Un fuerte aplauso para este Guerniqués. La más grande. La segunda clasificada ha sido Silvia Marcos, del Garral. Find hurt inside.